Kaixo, gaur proposatuko dudan jolasa erregleta lasterketa bat izango da. Horretarako, koloretako erregletak erabiliko ditugu, eta baita kubiletea eta bi dado ere. Dado arruntak dira, batetik eta 6 bitarteko zenbakiak dituena. Jolasean aritzeko, jokalari bakoitzekin beharko duena da, batxandaka dadoak bota, eta bi dadoen artean ateatzen den emaitza nolabait erregletarekin ipini. Esan beharra daukat, jolas hau dauenekoz erabili izan dudala ikasleekin, baina ikasleak erregletaren balorea zein den jakiteko aldez aurretik saio batzutan esperimentatzen egon dira eta beraiek konturatu dira batetik bestera ze desberdintasun dauen, bakoitzak ze balio daukan, eta batzuk ez, ibili dienak, erregleta kolore bakoitza ze balio duen, dauenekoz badakiela. Bestela, zailtzamarra izango litzake hontan aritzia. Orduan, izango litzake, lehenengo jokalariak, dadoak botatzen ditu, eta adibidez 8 puntu atera ditu, ezta? Zuzenean izan daiteke hartuko lukela erregleta marroia eta hasiko litzake hasierako puntu batetik, hori hasieratik markatu beharko litzake irteera eta helmuga zein izango litzaken. Zuzenean jartzia aukiko luke dagokion erregleta, kasu hontan marroia, 8 balio dauena, edo bere ekibalentzia. Normalean nik ikusi dudana da, ondo dakitenean kolore erregleta bakoitza zenbat balio dauen, zuzenean juten dira dagokien erregleta hortara. Kasu honetan 8, 8. hontara. Baina, jolasa aurrera junala, erregleta batzuk gastatzen jungo dira, orduan ekibalentziak iten jun inbiarko lirake. Nik jolas hau bukatuko nuke adierazpenean, adierazpen grafikoan. Eta polita izango litzake, beraien kuadernotan, behin karrera bukatzen dutenean, erregletak marraztea, eta gero beraien azpian balorea jartzea, eta horrekin, ze puntuazio lortu duten, bukaeraraino iritsi arte, ze puntuazio lortu duten baieztatzea. Eta hori izango litzake nire proposamena. Gero arte!